Txorienetarrok, eguerdion eta ongitorri gurera. Hemen gaude, Biteli eta Iturrieta. Eta gaurko saioa, berez, osteguna da, bihar famatuen eguna. Baina gure kuadrian norbait famatua badao eta Durangalde guztian famatua da. Ba hori Igor Ferrerias da. Durangoko sukalki txapelketan laugarren geratu zan, eta... Bueno, ba, eskatu zidan berak, mesedez, eta ez dakit ondo ulertu dira. Behar nituela, patata tortilla opiltxoak ondioekin eta arrautza onduarekin. A ber, hau da, azkenian da patata tortilla sobratu zaigula, urrengo gunean notza zoragarria dago. Ez, ba, buelta bat emango dio horri, birrinduko dugu, gero horrekin ningo ditugulako pankeke antzeko batzuk. Birrindu patata tortilla bat? Bai, birrindu patata tortilla bat hartu eta irabia gaioakin. Ingo dugu krep hore antzeko bat, baina horrekin. Eta gero, onjo batzuk gainean eramango ditu, arrautza bat sojan ondutakoa, eta gero patata ingo duguna da, hemen dauka patata gordinik, ingo dut birrindu ingo dut, eta frejitu kurruskari. Orduan izango du, krematxua, kurruskaria, min punta bat, ze pikantea jarriko dira. Orduan, holako bihurrikeria bat. Vale, perfecto. Hau, azteko. Bero horrek zer ingo du. Nik lehen hau azteko, zen edia sarrerako izango da, entxalada bat ingo. Vale. Eta, egin guen txorinen oindala hilabete bat edo bi, baina ez jaten heldu, da ontsa heldu jat, dau milua ospinetan. Bai. Hora, espeziekin eta... Ni behit gaztatu dut hori, ez da inun izan zen. Oso gozua da. Eta horako, denda italiar baten erosi dauen interneten, eta etzala heltzen, bueno, heldu da ja, eta horrekin, errukulakin, boiura putxo batekin, engot entzalada berezi bat. Oso, ondo. Bueno, bakizue gaurko errezeta, gero gaurko historia menditik datoz, oinio moduan, boilur moduan, eta lehena horrela joango da. Lehenbizi, estia eta saltza mina nahasi, soja gehitu, eta hor arrautza gorringoak ontzen jarriko ditu 6 bat orduz. Bestalde, sartagi bat zubizian jarri, olio pixka batekin, eta ondioak salteatzen jarri hor. 8 minutu daramatenean, baratxuria eta persila gehitu, beste minutu bat utzi, eta gorde. Patata tortilla askarra egiteko, arrautzak irabiatu, kipula erregozia gehitu, txip patata gehitu, eta horrekin patata tortilla bat ingo du. Irabia gaioaren ontzian jarri patata tortilla, beste 2 arrautzak gehiago gehitu, birrindu, eta horrekin opiltxoak ingo ditu sartei baten zubizean. Opilen gainean ondioa jarri, gero horren gainean arrautzak horrengo ondua eta bukatu patata kurruskari batzuk gainean jarrita piperrautz pixka batekin. Orduan hau izango da, sarrerako bat, txikia, pintxo antzeko zerbait. Patata tortilla berez hau izango zen, sobera izango legunean ingen duen hemen txipekin, hau gaur ekarri du berriro askarriten dalako, eta zibiltzeko patata tortilla normal bat egiten. Eta hola, legunean saioa ezen dutenok ikusi, ikusiko duzue. Eta, hasiko gara, lehenengo egiten, gure arrautzak gorringo oinduak. Horretarako, estia, zazken izango da zerbait, hola, gazia bat ez ere, gozo puntu bat, estiko jarrak botako digulako, eta mina ere bai. Ze hemen hartu dut, tabasko ero jarri du baita, baina holako organukan siratxa ero saltza min hori. Puntxu bat jarriko diot, eta honi soja saltza. Ondo nazi eta arrautzako ringoak barrura. Berez, errezeta honek, badanetatik hauiko da, puntu pikantea, kurruskaria, krematxua, zaporetsua. Umamia. Hau da, 5. zaporea, hori zapore intentsua dana, soja saltzak emote dautzana. Eta galdera da, nondik atera dituzu ondioak, zigor? Joan zara zu ondioak biltzen, ziurenik anaixak oparituko zatzun, erosien dituzu? Erosien dituzu. Izostua gero zein ditut. Aurten, perretxikotan ibiltzen da mundu guztia, badakia aurtengoa desastre izan da. Lehorra, holako lehorra nik ez dut ezautu udazkenean mendian ikustut, ez da inoiz ezautu da, baina benetan pena ematen, eta orduan, nea nahia behintzat, onjotan amorratua da, eta nio garatzen naiz, azarorako eroia, bialdu zizkian niri argazki pila bat, izostuta, gero jendeari oparitzen dezta izan. Hori beste urte batzutan. Beste urte batzutan. Aurten ezerrez. Aurten, benetako desastrea izan da, eta ezerrez, erosi hauek erosi inditut, eta dauzkat batzuk onak, baina horren nire lehen guzuanak, iaskoak diela, izoz gaiuan oaindik, eta hori beste egun baterako gorta ditut. Gauza, Patri, hemen, oin arrautza gorringoa sartuko ditugu nahasketa hontan. Hau oskaiura doa. Segun eta zenbat ordu usten ditugun,
modu batean testura bat ero beste eta hartzen du. 4 ordu ero gutxienez utzi behar dira eta hortik aurre ja ontzen gogorrako ikusiko zuen kozinatu moduan iten dela. 6 ordukin, ni errezeta ontarako 6. Baina hobeta 4 ordu utzi eskero, gogortu iten dira. Eta gehiago usten baituzue, gero inaldituzue, hartu eta holako gailu batekin, hartu eta birrindu inalduzue. Horren gogor geratzen danez. Orduan nik hauek 6 bat ordu utziko ditut, eta injongo naiz bori, banatzen, zuringoak eta gorrengoak. Bai, ze gorringoak bide ditugu bakarrik, bakarrik. kasu honetan. Eta, bueno, perretxiko bilketa bada zehose euskal kulturan udazkenean oso errotuta dauena. Jendia joaten da, perretxiko bilketan, ze azkenean, bueno, igual aurten ez, baina baldintza klimatikoek eta, bueno, anistasunak, ekosisteman daukagunak, hori ahalbidetzen dago, ez? Onjoak eta perretxikoak pila bat hastia. Bai. Hori bai, guztau egin bijatzu. Eta biedozu, arreta eta ezagutza. Ze, nik, ezagutza ez. Eta hanka honak. Eta ibili. Ibili bai. Baina gixau arreta prestatzea, ze, ni akordatzen az, lagunekin, behin, olako, etxe rural batera joan ginela, asteburu pasa, eta perretxikotan atera ginela. Eta, karo, ni nagoen gehiago, paisaiaz disfrutatzen, eta jendiakin berbaiken, eta holan, eta nagoen bapes ikusten. Hori da, nire lagun batzuk nik uste daukiela begisaia entrenauta. Bai, egin iten da. Eta behitxu hor danik, hor nun. Bale, ez daukotela bizta hona da miopian azela, baina hor nun. Eta jendiak dauka, benetan abilezia, haundixa, perretxikoak ikusten. Baina, Biteli, badago aplikazio bat, non, jolas moduko badauen, agertzen zaizu, hor, pagadi bat, ero aristi bat, eroan, eta osto artean eta asmatu behar duzu, denboran aplikazio jolas bat, onjoak aurkitzen. Nik hartzen du, behiratzen dut olan, eta kuare hartzen du, bai, pin, pan, pun, 6 bat batian. Baina, zigor, marrazki baten, ez dakit, hori da, non dago guali marrazki liburuen bezala, ba, igual, liburu baten, errez, baina holan, pasiatzen zoi ezela basuen? Bueno, baina begin da daukatelako. Zaila pentsetan jat. Egin da daukatelako. Eta gero, ezagutza be bai, ez? Perretxiko batzuk, bueno, ezagutu inbidie, eta espezie desberdina dauz, batzuk posoitxua die, zigorrek beti izaten duen bezala, jangarrixak danak, baina, batzu behin bakarrik, jangarrixak. Hor, eta beti izaten duen, hor, ohitura handiauka jendeak, zerbait txarra dana ezagututa, ez? Hau posoitzua da, eta pum, ostiko eta apurtu. Ez, utzi, esken bestela norbaitek hartuko du, norbaitek hartzen badu, ikasiko du hurrengoan hori ez duela hartu behar. Baina horrek naturan bere funtzio egiten duen jo horrek. Orduan ezin gara jun apurtzen danak. Ezin ditugu hartu, bere bilak ere ez dira honak. Kotxe guztiak entuka horre biltzen dute batzutan, Orduan, bueno, mesedez, errespetua ez apurtu, onjoak utzi daude moduan, eta horra arau batzu jarraitu beharrekoa dira, eta mesedez, natura errespetatuz, eta gero hotzara, eta horrek gauza guztiak. Ez jun plastikozko potza batekin, mesedez. Eta ingurunia hori ez, jarrea honez errespetatu bidala, alde batetik hori kontuan auki bida, eta beste batetik bai, lekuko araudia ezagutu. Ze badauz leku batzuk mugatuta dauzela, eta isunak aldituzula jaso, azkenean, batzutan imena eskatu diozu. Beste batzutan, daukotzu kopuru finkatu bat, da, bezakit, imaginau, kilo bat aldozu. 2 kilo baino gehiago ezin da. Hori da. Eta, bakoitza dauka bere mugak. Bere sortan beha arreta jarri bida. Ultzaman eta juten basatean, baimen eskatu behar duzu, eta gero ala ere, kopuru badago egunean jaso alduzuna. Hori izea moduan ere, oiagorretan ibiltzen direnak eta hor kopuru batzu daude, eta horrek errespetatzen behar dira. Eta hortan badagoela gauza bat guztiz debekatuta. Zein? Eta da, perretxiko aditu bati, debekatuta zuk galdetu, aldozu galdetu. Nun hartzen die perretxikoak edo, nun da zin da holan leku bat ona hartzeko, baina ez dutzu inoiz esango egisa. Ezagutze ditugu, gu nikontxa aipatuko zuet, sonaldeak. Baina bakoitzako lan bere txokua, baina niri osabak bez ez dut esaten, Eta ez niri amak, nire osaba itorrek, nire amai ez dut esaten nun hartze ditun perretxikoak. Naiz eta konfiantza ondixa egon da ez, eta familixan egon, bakoitzan lekua sekretua da. Nire egia esan... Zuria, naixak esate dutzu? Eta nire lagunak denak esaten diaten nun, bakiten nien naizela joango. Bueno, igual hortan konfiantza aukielako. Ni badakiten ez, noiz izan, lehenunean behago nintzen bat, Jota, hau da, bebai, Durangaldean, artista bat perretxikotan, eta berak esan, bai, honek, ganbarrotik sartuta eta ez da izan, oso ondo, bikain, jasotze dituzunean horregoan, deitzu niri eta nik hartuko izkizu. Ni bila, baina zu bendin ibiltzen zain guztiak da, nik
ez daukatez ezagutzarik, ez pazientzirik. Eta zu abiadura ondixan joaten zaizu. Baina, bueno, ez mendixan korrikan joaten zaizu, orduan ja, ez zauze arreta prestatzeko. Bueno, errezeta kontatuko, Patri, jarritu baino lehen. Esan dakoa, hor dauzkat, ontzen gure noizian behin, komeni da hartu, eta ipurdiarekin, gorringo apurtu gabe, pak, buelta emango diegu. Eta ikusiko du, belzten jungo dira. Oliba txorrota bat, onjoak, erdi sostuta zeuden oraindik, sartu ditut, eta hemen, ja, 8 minutu ikusten dugunean bere ura lurruntzen ari dela, baratxuria gehituko diot, eta ero, perresi pixka bat, eta hauek egin da egongo dira. Bestalde, jungo naiz, patata bat birrintzen. Hau izango da, gero frigituta gainean, kurruskari jungo dan ikutu, ikutu ezberdina edo tokia, ez? Eta patata izango da horretan. Orduan ningo dugu lan, hartu, honekin, birrindu eta ero, olio berotan frigitu. Ondo. Holan, perretxikoak biltzeko lekuen artean, bukau, Bizkaia eta Araba artean Gorbeiako Parke Naturala, erreferente nagusisa dela perretxiko bilketan, eta bertan baukau temperatura ezea, baukau altitudea, da hortan pago eta aritz basoen nasketak itxen dau, leku aproposa. Esaten zabiz nun dauden, Patri? Baina Parke Naturala hain da ondisa. Bale, orduan... Nik uste dut, jende esko ibiltzen antokixan, hor ez ditxuzula aurkitzuko, azkenean mundu osua pasatzen da hortik. Orduan horretako lehen esan duzu hanka honak auki bidie, eta, bidietatik apur bat atara, baina hor nik legunen hitzeiten olako perretxikore batzuekin da berez. Bai, askotan juten gara toki urrutienak eta bilatzen da, inoiz aurkitu dituztenak gehiak izatea, kotxea utzi eta toki baten esatez, hau parkinean ondoan dago, hemen ino, ja dana jasota egongo dira. Dena berdina pentsatzen dutenez, gero agian, han kotxea utzi eta 20 metrora, han onjo piloa, eta ostra, eta olakoetan aurkitu izan dituztela, holan, sorpresa handinak izan dituztela. Beitxu, hortara joan biko gara igual. Aparkau da? Ez dago ezer, venga, etxera. Beste leku bada, Aiako Arria Parke Naturala, Gipuzkoan, bebai, iparralden Iratiko basoa, da Senpereko basoan hor, jendia, egoten da biltzen, Nafarroan, bebai, Goizuetako basuak, Goizuetako bauko lankidia, beraz, izan biko jako. Baina, azkenean, itzeiten egin inguru gehiena, pagadiak eta zoragarriak eta dira, hor, oine esan duana, larraintzar inguruan eta asko ibiltzen dira, eta horietan, arauak badaude, noski, errespetatu beharrekoak, eta hori bai, daki irantzat onjo pila bat. Hauek, ikuste duzu, bere ura botatu dute, baratxuria botako dugu, eta beste, minutu terdiz, hemen izango ditu dena itan. Eta perresi egota eta listo. Eta gisa da, onjoak eta perretxiko desberdinak biltzeko, ez dauela adinik, zegor, joaten dira bai gaztiak, jende nausixak, ez? Danak. Eta horren hildoan, aurtengo EITB maratoiko leloa bizibedi, biziposa. Ez da bardina, bizitza bat edo bestia auki, da orduan guk itxen dugu, bizitza luze baten alde, eta gainera, bizitza luze hori, ahalik eta ondoen bizitzeko, eguneroko ongizatian, hor dagoelako gakua. Orduan, maratoiko aurtengo diru bilketa joango da. Ikerketarako, osasun fisikoa, osasun mentala, eta, eguneroko ongizatian aldeko prebentzioa sustatzera, bai. Beraz, bizibedi, biziposa, eta kontzientzia gaitxezen, gure ongizatian, eta zeitzen dozkun ondo gure egunerokotasunean, bazkenean, mendira joen pasio bat, perretxiko batzuk bildu. Biltza itxuzula, ondo, ez ditxuzula biltzen? Baina, horrek bai osasunan baten dagoela, ez da. Eta zenbat esan dugun, zenbat aldiz, gure buruangan, besteak eta zaindu inbarritugu ondogak eta zaindu, norbera zaintzea oso garrantzitsua da. Askotan beti izaten gara azkenak. Beti zaintzea ditugu, nahi arrebak, amak, seme-alabak, amamak, gurasuak, eta gu azkenean bihurtzen gara zerrendako azkena. Da azkenean hori gure burua bai izan duen bideo. Baina, gero, ez badaude ondo, gure burua ez dago ondo. Burua ez bada ondo, ospindu iten gara. Ospindu eta bagaude, ondokoa ospintzen dugu. Orduan, bala modu bat, ondokoa zaintzeko norbera zaintzea. Hori garrantzitsua da. Onjoak egin da, eta, ingo duna, hemen legunen ingen duen patata tortilla eskarra. Hau Ferran Adrian erokeri bat izan zen bere garaian, nik gehitzen dio dena da beti, kipula erregozia. Eta kipula erregozi pixka batekin,
Bueno, beste kontua da. Bitu hor, egunean ibili ginen Durangoko jaietan, arautegian patata tortilla eiteko bakarrik erabila da. Olioa, patatak, arrautzak eta gatza. Beste zer ezin da erabile. Tipula bez? Ezer. Hemendik dei bat Durangoko udaletxeri, arau hori aldatzeko ez dizuet izango beste. Araudia oso zorrotza, eta gainera nik uste dut Euskal Herrian inkesta bat eitzen badozu, 150 baino gehiago, tipula sartuko zaren orduan. Seguro. Gehiago. Seguro. Beraz, hortan, gaur patata tortilla egingo, bertsio azkarrean, bai txip patatekin, eta bai tipulakin, eta zigor zukero honekin egingo zu. Tortilla bat birrindu, eta gero, pankakeak, edo ingo itxuzu opilak, edo zein gozu. Krepak. Pilla, izango dia, ez hori utzi, holan, bixin, atopera, baina ardian, holan. Hor jarri hotzut. Bueno, venga, hortxe, bai. Izango dana da, horrelako piltxo batzuk apurra lodiak. Orduan krepa baino izango da gehiago pankakea niretzako. Bale, pankakea hau da, badauz krepak, Frantziako krepak, eta badauz Amerikako tortitak edo pankekeak. Ez? Gehiago diela, holan lodixauak, normalian horrek legamisakin eitzen dienez, eta, irinakin, arrautzakin eta geratzen dira aputxak potolotxuagoak. Bixak bai pankakeak eta bai krepak izaten die, gozaltzeko edo merixendarako. Gozarian, ez? Hori da ez normalean. Eta, desberdintasuna dauz bixen artean, itxuran, zaporian, eta egia da, nik krepak probau ditxu dela, bai gaziak zein gozoak, ez? Txokolatiakin, esnegain arrotuarekin, astigar siropakin, danakin, baina, eta gero gaziak, ez? Krepak bai, bazia zer bat, agazta edo perretxikoak eta urdai azpikoa da. Olakoak egoten die? Berretainean, nahi beste, dauzkazu. Baina pankakeak, gaziak, egia da, ez dauela oiturarik egongo die, baina normalean izaten die horrek, ez? Gainera, holako dorre baten, pankake holan dorre bat ahondixak gozaltzeko, gero gainetik siropa bat eta azukre apurtxo bat, fruitu gorri batzuk. Eta sardezka eta labanak egin da. Hori da, gainera holan, Hori ez da, eunek Simpson darren gozari ero olako bate horrek izetan die, ez? Nik uste dut olako serie Amerikar pila batetan ikusiko ditugula, ez? Azkenean, bertako gozari tipikoa da. Nire lagun batek eskatu zoztan errezeta eitxeko berak etxien. Bai. Ze oitxuta zauen batzuk saltzaiz itxusten olako paketetan. Bai. Olako kartoizko pakete batzutan nahasketa, eta hortan bakarrik eitxu bizinu, bastakit ura edo esnia zan, nahasketa batein, eta hortara oitxuta zauen, da orduan horrak itxen zituen astebururo. Eta esaten zaben, eske probatze ditut, errezeta pila bat, baina ez da, zapore berdina. Hombre, lehengotain... Berdina ez da bakiko, ze hori tortita hori da. Bai, hori da arrautzesniak bezala, edo olako pizzak bezala, ez? Hobeto, gaizki oitu da, hori da, gaizki oitu da ziratik. Hori da, arrautzesnia, eske etxeko ez jatataratzen horrek, paketekua bezala, eske hori ez da arrautzesnia, hori da beste gauza bat. Bai. Eta... tortita honekin eskako pasako. Paketekua benetan badude batzuk, seguru buru gainean jarrizkero, ez da, ez dakit. Ez dakit. Batzuk esate hau ikuste dituzte, eta gatza botaten diezu? Bai, naiz eta paketekoak izan, gatz pixka bat behar dute hauen. Ordan sartaia bero-bero, eta ikusten zuen hemen pixkat zurgatu du, umeldu zaizkigu gure patatak, eta hain patata tortilla normal bat egitea besterik ez zaigu falta. Barrura, eta, ez dizu teniek erakutziko patata tortilla bat egiten, ez? Hau, samurra, espada geratzen berdin zaigo, ze gero bi arrautzak gehiago gehituko izkiogu, krematxu usteko, Oso, patata tortilla normal. Baina gero horrekin tortitak. Honekin gero birrindu, eta esan dako, honekin ingo ditu, opila. Dekonstruzioa. Bai, holako zerbait. Hemen, olio tanta bat ematen badiogu, hobeto askatuko zaigu, Oso, holako truko bat, eta, truko biralak eta holakoak egoten die, eta bebai tresna biralak, sukaldaritzako gauzetan. Zigorrek lehen aipatu dau, edo... Atzo esan nizu, baratxurian, ez? Baratxurian hori... birrintzekoa ere. Zenbat geratzen da herrian, baina gero barruan piloa geratzen da. Gero hori garbitxu da. Eta gaur egun badauz olako, tramankulu pila bat, patata chipsak iteko.
Badauz, hori arrautzak irabiatzeko lan modu desberdinak. Eta badauz, holako katxarrito pila bat, bakotzak, 4-5 euro kostatzen da dela, esaten duzu, txorrada bada. Da azkenian zauz... Zema txorrada euskagun etxean? Hori da, azkenian zauz, holako, 20 eroste dituzula, eta azkenian gauzak itxen diela, betiko bizardeskakin. Hori da. Eta listo, ez duzula benetan olako gauzarik bihar, ez? Goxua, Usaina ona. Zentzu baeko gatxetak, badaude batzuk, esatezula, ondo. Baina hori zuk esan duzula, merke usten dizkizute, eskura usten dizkizute, eta gero... Eta gero gauzia da, noiz erabili bihozun olako gauzak. Egisa da, dauzela teknika batzuk urtean behin erabiltze dituzula, eta ez dakit daukan zentzu asko, ez? Ointxe, arrautzakin, arrautza soja saltzan jarri dituzula, badau olako sare bat saltzen da bie, edo irestontzi txikitxo bat, nun zuk sartzen dozun, eta arrautza, gorringoa, zuringotik... bestalde banatu iten dala, bai. Ez dakit, mutil. Katillo bat erapurtuta eskuekin be, bai? Eskuekin oso ondo geratzen da. Hori intzeike, beraz, nik olako gauzetan ez nagoen xautuko dirua, beste batzutan, bai. Sartain on baten, laban on baten, da olakotan, bai. Baina, olako... Zentzubako kontua. Hemen patata frigitzen jarriko ditut, gogoratu hemen txip patata dauzkagula. Eta, gure patata tortilla hemen daukago, dekonstruitu. Ontxe, behitu, txoriene, ontxe piztu dauenak esango dau. Zer da bi hori? Ez dau honek egingo pentsatzotena egin bidauela. Bai, oski. Bai. Zigorrek hartu behar tortilla. Hartuko hemen, Bai. A ber, egongo da, norbait, bitu, legunean, aitzagin arrebe, jarri zioten titaniusko katxarrua. Bai. Edana, ez da, purean jan behar zuela, eta, olako jendean dako, patata tortilla jan aldu, beste modu batean. Zeda, gaur gabeko lan afaltzeko purea zein gozu, kalabaza purea? Tortilla patata purea. Aukera, nik nahi hau dutau. Topera. Aukera nahi hau dutau, bestea baino. Eta honi, gaina, ikutu krematxu bat emateko, gorringo bakarrik gaitxuko dio. Orduan hartu, kenduko dugu, hemen gaiu hori zuk esan duzuen aukin eskero. Nik uste du batekin sekutxi indautzi duanez, hau niko krematxu dau. Eta, birrindu ingo dugu, eta jungo gara, gero, sartai berdin ez duz ikinduko beste bat, gure pankekeak egiten, pankekeak edo pillak edo deitxu iezue, taloak ez dira. Hori da. Hemen txe arrautzei buruz eio guerba, baina teknika berri bat aipatu dugu, txorienen... Beste arrautza. Gaur, arrautzekin joango da kontua, Ba, egizu zer esan dian jefa gaur, Zer? Zenbat arrautza! Bigarren jefak, agintzen duena, benetan agintzen duena. Vale. Gaur, arrautzekin doia kontua. Hemen zigorrek erabili ditu batzuk. Eta, gero saltza bebai, arrautzekin joango da. Nire ustez, bizitzan dauen saltzarik goxuena da, arrautza gorringoa, holan. Listo. Baina, arrautza gorringoan saltzan bebai, enleike marinatua. Edo, gorringoak ontzeko teknikarekin, ez? Egia da, hemen txen mendebaldian, igual, ez dugula, holan, aspalditik erabili, baina, asian, urtia daroiez, teknika hau erabiltzen. Eta azkenean, itxenda biena da, hau, soja saltzana, beste saltza batzuekin, eta hor, arrautza gorringoak jarri. Hau entzeike, bi modutan, egosketa azkar baten, eta egosketa motel baten. Motel baten izango zen, bi astez aukitxa, edo bi egunetik bi astera aukitxa, oskailuan, hori bai, buelta emonez, noixian behin, eta hor geratzen da gogorra eta bizixa. Baina, guk gaur egingo duguna da, 6 ordutan. 2 ordutatik aurrera, enleike, buelta emonez noixian behin, da, geratzen da olako, testura krematxu bat. Eta, bebaien leike, behitxu hemen daukat, azukra eta agatzetan. Hori da. Hortxe lurperatuta dauz. Hori, modan daude, agertzen dira. Itzen dituzte, azukretak atzetan, da ero hartzen duzu, ogitxi gorkia gozaltzeko, eta gainean, igurtziten duzu, eta arrautzak geratzen da, erdi kosinatua moduan. Hori da. Ontxe, uretatik pasa, kentzeko, gehiagizko azukreta eta gatza haukana, ez aukitzeko sapore handiek, eta hau biozu zigor. Ez. Probatzeko... Karri ditu etor eukiteko. Eta honek, berez ordu eta erdikin eroneikua da, honek tontokaia
2 ordu terdi eramango ditu, eta nola geratzen den, kozinatuta, Hori da, guztiz kozinatzen da, eta ja barrukoa dotzueten erakutzi, ze honekin, behitxu, Bai, barrukoa, gehatu da pixkat, gordinik. Hori da, gordinik, beraz, hau, honek, hauan lehertzen da, zigorezka hau gero nik ezin dut. Zer dizu geriak karritxun gaur, behitxu, ekarritxu gainera, behitxu, ezberdinak. Horrek gaur jarri ditugu, eta hemen ekarritxu testura ezberdinak. Da hor? Behitxu, Luis, hartu hemen. Hauek dira, daramate, 5 ordu. Igertzen da kolorian bakarrik, Bai, eta hauek atzoti daramate. Mira, kok. Gogortuta, egun batetik bestera usten baituzu, nola geratzen dian gogortuta, eta hau, gehiago usten badugu, lehen esan dizu dana. Birrindu egin alditu, baina egun nahi duguna da, krematxu geratzea. Orduan, hauek, 5 ordu dara mazkite, nik 6 esan dizuet, baina bere puntuan doa. Oin hemen, hartuko dugu, eta, gutxi gorera, keke antzeko, lago, opil batzuki, asmoa da, hartzea holan. Eta borobilak eitxea, ez? Borobilak eitxea, baita, omen, olioa berdo, labantzeko. Borobilak, enuen borobila, nahi nuen holan pixkat formakin jolastea, horako zerbait. Jungo gara egiten, holako opil batzuk, eta gero kanporatarako ditugu. Eta izango da, hauek oinarrian, buelta emango diotoni, gero onjoak. Gero, arrautza gorringoa eta bukatzeko, gure txip patata azkar hauek, kurruskari puntu bat emateko. Zerako gutizia. Bueno, zerako lanak, patata tortilla bat jateko, letxe. Bueno, honi deituko zitzaion mise en place. Zerbitzu bat hasi behar duenean, opilak egin da, arrautzak onduta, txip patatak hemen pres, piperrautza eta onjoak. Orduan, 2 pintxo patata opilana. Hala, muntatu eta jolastu, ez? Oin hartu, jarriko benion. Horrela, hemen onjo batzuk. Hau da, betegarria, da gero, beste bat sandwicheran, ez? Ez. Hola da. Hola gainean, bello. Hau, Ze goxo. Bat, gutxi ondua. Zure lagunak eskatu zotzunak, biali zotzun argazki bat hola izan bera, Ez, esan izan, hau da, nire interpretazioa. Joe. Bueno, oin, gainean patata batzuk, frigituta. Hau da, goxua. Hau da, lana. Batzuk esan, hau da, lana, ze behar horretago. Eta, piperrautz min pixka bat gainetik. Txaka. Eta hau izango zen, pintxo modu, gabonetarako ere balio dizu, sarrerako moduan. Hemen dauzkazue, gure patata tortilla opilak, onjoekin, arrautza onduarekin, eta ikutu kurruskariarekin. Eta zigora, hau ze, sardeskakin, Sardeskakin. Horan mokadutxo baten. Ez. Fina gara, ez? Korbata astu intzait, gaur, baina etiketarekin jateko zerbait izango beharko luke. Ja, lehenengo pankekea probako toran? Patata tortilla bat, probatu duzu. Ondo egin dako. Bai. Esan minutun saporea bauka, zeren saporea ukiko dago ez da. Patata. Arrautzak ematen, eta onjoakin dan ondo geratzen da. Onjoak, txalma sail batzuk egiten dituzula, onjo batzuk sobra sartu garnizun moduan. Paella bati onjo batzuk sartu beldur gara. Eta, behitxu, nire arrautza eskertza dut zigor, hobeto egin dagoela. Ondo egin ja. Eta? Ostrat, honek ematen dio potentzia, egia da, arrautza gorringo sojatan honek indarra duka. Eta, hau janda ero ensaladatxo bat, ez donan, beste ez gehiago, ez, patria? Zeus harina horrekatzeko, Bai, mesedez. Bueno, harina ez da gidan, Ez? Ze gazta pila baduka gainetik. Ontsi ikusiko zuen. Basuk pintxo bat egin gozunez, egin dozunez ja. Nek ingoten entzala bai, bertxio txikia. Bale, da orduan izango da gaur... Dana pikoteokoa. Dana pikoteokoa. Hori, eta entzaladak oitxuta gauzua betikoak izatea, letxuga, tomatia, egaluzia da listo. Eta orduan gaurkoan, entzalada original bat, desberdina, hauxe izango da.
urrak ondo txikituko ditugu. Gopor baten, errukula jarri da bertan mihilua txikitu. Oliba olioa, boiur krema eta ospina nahasi da entzalada ondu. Entzalada platero baten zerbitzatu da gainetik gazta ondua birrindu. Eskusada da izan eta ur txikituekin bukatu. Beraz, gazta pila bat, hori argi dau. Eta, gero, osagai bere, nagusi bezala, izango da, bai errukula, hemen ostotxuak ditugula, eta mihilua. Nik mihilua erosiotolan kontserban datorrela ospinetan, eta, dau? Bai, oso goxua. Bai, ez dakit norbait egor, probau dauen? Gure lankide batek, bai, eta ezagotzat, kontserban geratzen dagoen, bestia beretako izango zada, zepia guztatzen. Eta baietz. Bai, oso goxoa da. Gaina badukako soikutu bat, mihilua ezagutzen estezunentzako, aniri holan gehien etortze zaidana burura da, mihilua jaten duena, anis zaporea etortze zaite gogora, ez? Eta azkenean bakizu dala olako, nola da, bolako... Tipula antzerako bat, baina... Bai, azenaren familiko dala bakizu? Bai, tipulan familiko. Bai, azenaren familiko da, olako buratxoak gero ostuak atatzen zaizkio, eta, hemen arraiakin da erabili dugu inoiz, eta, pure bati botaldio zu, eta holako ikutu berezi bat emango dio, eta nik enekiena da, badakizu mihiluak zer ikusia daukala 2 kilometro eta 185 metroko distantziarekin? Hau da, maratoiarekin? Maratoiarekin zer ikusia dauka, bai, antza, maratoia greziarrez, hau, maraton herria zegoen lekuan, guazen hortara, maraton herria zegoen lekuan, mihilu, usta hundiak eta han mihilu pila bajaz zotzen zuten, ez? Eta antza, mihilua greko zero, maraton olako zerbait antzekoa da, ez? Eta gero, distantziana eta ez dakit, bakizuen, hau izan zen, greziarre persiarren kontra irabazi zutenean guda maratonen, gero juntzan, hau, Filipides, soldadua zala, da, baina korrikalaria, juntzan korrika Atenasera, garaipen honen berri ematera, ez? Eta distantzia, maratonetik Atenasera daude 202 kilometro, 185 metro, berria eman, irabazin zutela, eta hilintzan. Eta imaginatzen... Itxauna zain, parranda eta gero, urrengo egunean, ez da, pixka bat, baina, holako paliza hartuta gero. Irabazi du, pum. Lehertuta bukatu zen, da horrezkero zen zaben, lasterketa bat ingo jendia lehertzeko, ez? Ondo, Nik, hemendik nire miresmen guztia, maratoi bat, gutxi entrenatuta joten dientzak. Hor egia da, 2 kilometro egiteko, naiz eta ondo entrenatuta joan, gogorra da. Modu guztietan gogorra da. Zuk entrenatu prestatu izan duzu medikuarekin, dietistarekin eta ez da izan, gogorra beti da. Baina gero guztitxuzu batzuk hartzen dutela da, asteburuan lehenago da, bihar Donostiko asteburua, datorren astean Donostiko maratoia da, jungo gara! Ez. Antxe. Olakoak gutxi egongo di, olakoak. Baina bate hon bat bada. Imaginatzea nahi dut gutxi egongo dela. Alatabe, beti... Zoritxarrez gehiagik. Ezagunak die, hori, Bostoneko maratoia, New Yorkeko maratoia, ez dakiz, baina Grezian famatuena hori izango da, ez? Maratoieretik Atenasera jarraituko da ospatzen, ez? Bai, hori ospatzen da, gero lehenengo olimpiar joko modernoetan ere eintzan, eta betiko geratu den distantzi bada, esan dezagun, distantzi ezagun. Askotan jendea gainera nahazten du maratoia asfaltuan korrik egitearekin, ez? Bai, ni maratoia egiten ditut. Eta igual egiten ditut 10 kilometro edo 20 kilometrokoak, ez? Maratoi bat da, distantzi, lehen garai batean hori zan, maratoia zan, zure bizitzan gehien egin zenuela. 202 kilometro, gaur egun, atera dira ultramaratoiak, ultratraiak, 100 piku kilometro, 300 piku kilometro, eta burua joaten nahi zaigu. 300 piku? Badaude 500 kilometrotakoak. Zen necesidade? Ere badaude. Beharra, ziurrenik bat ere ez, baina, nire lagun batek lasterketa antolatzen du, erreketatik pasatzen zara, hotza beti urtero elurra egiten du, izostuta eta ez da izan, eta egun batean, izen emate guztia bete egiten da. Eta berak esaten du. Jarriko banuke, zigor, lehenengo buruarekin metro terdiko hormigoizko pareta bota behar zala, lehenago bukatuko ziren izen emateak. Horrela da, jendeak, gero eta erokeria oinutzekin behar da, eta gainera konga dantza egitenan. Jente gehiago apuntako zan. Eta mozorrotu da, eta hau da bestia da. Olako pila badauz. Maratoia esan dagoan, 202 kilometro, hori da maratoia. Errezeta, zelan doian? Ospin olioa, boilurra daukala.
Hori da, ospin olioai, bota dotzat, oliba olioa, ospina, gatza eta boiur krema. Hemen urrak txigortu ditut, eta ontxe, gazta bai, moztu indot. Beraz, onduko dut, entzalada honekin. Hau izango da, oinarri bezala, eta gero joango da, gainetik. Gazta eta urrak. Oso, no? Egia esan hemen zapore nazketa potentea daukagu, dagoeneko boiurra, lehenengo etorri zaidana, boiurra nusaila da. Aurten, onjoekin arazo ongo da, boiurrarekin ere suposatzen dut, iaz, ni ez da, azkenengo ziritzizena, 6.000 eurotan zegoen boilur txuria. Ez da, kilo, ez ale bat. 6.000 euro badia batzuk, ez? Oin igoko da, ez dakit, ustaren arabera, eta boilurra garestia da, baina boilur olioara etxean eitea orduen norbaitek ematen baizue, oparitzen baizue, boilurra lortzen baduzue, 20 gramorekin, litro bat oliba olio ondu aldozue, boilur saborearekin. Gero, boilur pusketa batzuk hartzea dituzue, eta horrek iskinak garbitzen dituzuenak, horrek jarri aldituzula kontzi hermetiko batean arrautza batzuekin, eta arrautza poroak dituenez da zurgatu egiten duenez, arrautza horiek hartuko zuten boilurraren zaporea. Eta gero dago arrozarekin ere, hartzen duzu olako boilur pusketa txiki bat, sartzen duzu olako beste ontzi hermetiko batean arrozarekin, eta arroz horrek boilur zapore hartzen dizu, Orduan, bada gauza bat, joku ematen duena, garestia da, baina zaporea izugarria ematen du, eta hori bai, saltzen dute boilur bat olan pototxotan, supermerketutan da, 3 eurotan da. Hori da, boilur kras ezberdina da, horrek ezeren zaporik ez dauka. Horri ez jarri arrautza tartean, ez arrozarekin eta ez diemongo iningo zaporik. Boilurra ordaindu behar da, ondo ordaindu behar da, baina hori bai, gero ematen digu, Bai, gero ematen dago, baina badia gauzak horrek, apurtxo bat garestisa diena, baina, merezi dagoela, ze ikutu, hauka ikutu berezia. Batzuk sufrearekin konparatzen dute, orduan, bada zapore bat, ero gustatu, ero ez, bite, orduan... Alatabe, zigor, esan dutzut, badauzela, nik uste dut badagoela tendentzia bat, boiur geixei botatzen gakola azken aldian gauzei. Guk hemen bota dutzagu, baina, ez da txorienen asko erabiltzen dugun gauza bat, baina gaur egun solako leku modernotara da, pizza boiurrarekin, hamburguesa boiurrarekin, patata frigillo boiurrarekin. Dago, olako boiur sukar bat. Goi mailako sukar errezeta jatetxetan egiten dutena da aukera boiurrarekin. Errezeta berdina, ez? Ensalada ezagizena, ero barazki salteatuak, ero arrautza galdarrestatu ez da izelan. Gero dago, gehigarria, nahi izan ezkero, errezeta hori, boilur birrinduarekin gainetik, 5 euro gehiago ordaintzen dituzu, ero 10 euro, segun ze boilur erabiltzen dute. Baina hori da aukerak, eta hola beharko luke. Nik uste dut, badaudela errezeta batzuk, bai, boilurra dara matenak, eta horrela dira, baina beste batzuetan aukera ematen dute. Orduan, esate dizu gero zerbitzariak, boilurra egin nahi duzu? Segia da, arrautza frikitu bat, zena dizu, esaten, ni boilurra egin amorratuan ez gustatzen zait pila bat. Eta da hori hartu arrautza frigitu normal, eta ero boilur pixka bat birrindu, pixka bat ero gehiago, beltztu gainetik. Eta nik lehengo gunean ez. Oindala urte batzuk Gabonetan erosin hauen olako arrautzak boilur zaporiakin. Eta, garesti xamarrak ziren, da esarostien bebai, arrautzak oroten baditxuzulako taper baten boilur zati batekin, horrekatzen dagoela... Ez dira nik esaten dudana. Hori izan duzuen txe? Hori izan dut. Konzentrauta, eske hau da konzentrazioaren punto gorena. Bitalia errezetan sartzen danean, ez du kanpo hor dago, holan, eta inoiz lebitatzen ikusi, eta altura hartu egiten dut. Hori, bakitzun noiz hasi jaten justo gaitasun hori sartzen? Eskondu nintzenean. Eta eskondu nintzenean... Ondoko gizonek azuik ezeita, hemen dik sartu eta hemen dik atatzen da. Oso filtro hona. Eta ordunaldiak bebai areagotu egin da, beraz, ez hartu pertsonalki, Ez, mesedez. Ez, baina, justa... Bai, arrauzak sartuta boiurretan, apuntatu, truko hona. Hemen txauzkau bi entzalada, hau utziko bitxolan. Konjunto bezala, eta hau, guretzak hau aurkezteko igual politxoa badau, gure ikusentzuliei. Hementxe gure errukula eta mihilu entxalada. Gazta pixka batekin. Errukula, milua, intxaurra, urrak...
Gazta, apurtxo bat. Bai, baina, ostra, hemen, 3 gauza dauzkagu zapore handikoak. Boilurra, milua eta gazta. Eta gazta, beraz? Zein gaienduko da, Biteli? Usi? Dena garra batzen zaia. Ba. Boilurra, bai. Miluan ospina. Bai. Eta gazta. Bai, 3. Bai, ondo, ez da holan, bat gehiago holan, gehiegi. Eta nazketa oso ona, kombinazio originala, beraz animatza dut etxean. Eta espazue milua lan aurkitzen, etxean behin zeike. Hemen ikusi txugu eitzen ospinetako luzokerrak, ospinetako tipula, bardina, baina miluakin. Beraz, presuentzako. Eta beste ensala originala nahi baduzue, jarri bihar txoriene, famatuen eguna, eta eskaria horti doa, entsalada bereziren bat eruzkatu dutela uste dut, orduan, nik amua gota izuet. Ikusiko zuen, pertsa zaten bihar. Zuen izango. Agur.